pertsona ezberdinak eta arte ezberdinak parte hartze dugu. Ja partaide, talde eragile hortakoak, 21 inguru, entitate ezberdinetan edo herriko ekintza ezberdinetan parte hartzen duena. Talde eragileen helburua da parte hartze prozesu hontan lehorreratzeari buruzko iritzi jasotzia lehenengo eta behin, eta gero iritzi horrek edo, bueno, hausnarketa bat itxia lehorreratzean inguruan. Azken finean ikusi dugu bat desenbarkoa dela erakusleio bat, jende askok ikusten da bela leku askotan, Elkanon figura askotan aipatu izan dela, eta bueno, antzeslan hori edo zelan gauzatu, eta horri buruzko iritzizak edo jasotzeko talde bat edo espazioa da. Jarrita da metodologia da, lau aldiz bilduko gehala, funtzioa izango da, getaiarrak lehorreratze hori nola ikusten duen oain, eta bai, hemendikan belaunaldi batzuta edo markada batzuta, eta getaiarran iritzia kontuan eukita lehorreratze berri bat, o berdin bat, edo Elkanoren lehorreratze bat zehaztia edo esartzia. Horreneko bat egin da, nik uste balio izan zula bertan gaudenak lehorreratzea nola ikusten deun azaleratzeko, eta ja urrengo pausuan ikuste izango jala, getaiarrak adierazte duenean nolako lehorreratzean nahi duen, eta iritzio bidanak jasotzeko eta horien inguruan hausnartzeko tartea uzaten mago diguela urrengo bilkura horiek. Bai, guztiz, iritzi diferentia dauz, eta hori da, politxa, azken finean bat danok ikuspuntu desberdin batetik ikusten dugu, ni adibidez getari xarra edo hamen bintzi naizen heinean bai, baina getari xarra ez naizen momentuan, ikusten gauzak adibidez desberdin ikusten ditut. Eta hori edo 70 urteko batek edo 30 urteko batek ez dau berdin ikusten. Eta badauz iritzizak danak errespetagarrizak, baina ikuspuntu oso desberdinak dauz. Eta erakusleio hortan erakutsi nahi danan inguruko iritzi asko dauz, bai. Ikusten dut nire inguruan interesa badaola, eta jende asko geratu dela, igual talde eragile hontan edo parte hartzeko gogoz. Eta batzuk be esan dabela ezetz, igual pixka delikaua dalako, edo iritzi oso kontrajarrizak dauzelako, edo hausnarketa prozesu hortan danek ez dabelako berdin parte hartzen. Nik uste dut generalian interesa badaola, edo lehorreratzean inguruan iritzisa emateko behintzat. Bantxe bertan oso gutxi, eta nik uste dut batez ere gila da proiektua edo prozesua oain hasi dela, baina oain da garaia, eta oain piztu beharko litzake getaiarren artean interes hori. Nik uste benetan interesgarria dela iten hasi den proiektu hau, ze lehorreratzea beti izan dugu getaiarren adela, eta emateu azkeneko urtetan aldaketak egon diala herriak eskatze zulako, baina izan zian udalak, udal gobernua hartutako erabaki batzuk, eta horrelako aldaketa batzuk hain gure sentitzen duen lehorreratze batean, nik uste garrantzitsua dela getaiarrak erabakitzea. Noski, oso importantia da, eta gainera da aukera bat, norberak pentsatzen da bena esateko, eta norbere iritzia kontutan hartzeko beste talde pixkata hundizago baten, eta bosgora aio izateko moduko bada, eta ez dau balio esatea kalian, ez bani ez nahua doz ez dakize parte hartu eta ez anolako talde baten. Danan dako lekua dau eta danok dakagu, danon iritziak balio dabe berdin, eta ez danok hartu behar dugu parte. Getaiarra joan tokatzaile, edo zein kuadriako bazkari ostian esaten dian iritzi horiek, ez, mai inguruan, kuadriakoai, oain plazaratzeko, herrian aurrean, udalak eta prozesu honek jarriko ditun lekutan, ataritan. Talde eragilea ez da esklusiboa edo esango dugu, guk eduki dugu aukera talde hortan parte hartzeko, baina badauz beste talde batzuk nerabiena edo gaztiena, emakumiena, eta edozein herritarrek parte hartzeko moduko taldiak. Baiatuko dela prozesu honetan, getaiar adin ezberdinetako getaiarren iritzia jasotzen. Eta esfortzu berezi bat ingo dela, nerabienak nola jasotzen, lehorreratzen nola ikusten duen jasotzeko orduan, ze egia da
gaur egun ezautzen duen horreratzen gaztiak diala igual gutxien parte hartzen dutenak edo inkulu gutxien jasotzen dutenak. Aukera hongo dala, eta ja guzti gantzako, eta alegin berezia hongo dala, ba, adintarte ezberdina gitzia jasotzen dutenak.